Eta hortxe dituzte. Donato Lartxianik izuriarekin. Naranja argi horrekin. Aitzola Dutxa, txapelduna. Momentum txapelduna. Hogeita 6, hogeita 7 urteekin. Txapelatea du, eta aurten ere favoriton artean nola ez. Donato Lartxe ere, hori indiken ere, sasoi. Hor txandio, txanda. Angel Arrospideri. Eta Ugaiz Mugerza, motrikuarra ere lanean. Hortxe giretu da, Donato baita Aitzolere. Lehen da biziko, enbor horretan, momentuan berdin-berdin. Gero lana berdin izatearen, aizkolariak haiek honea etorri beharko dute enborroi moztea eta hoiek area. Arte enborrak danak berdinak mozten dituzte. Hala ere, zaten dute. Bere desberdintasuna, baina alik eta berdinean okua izan da dira. Hortxe eman dute txanda azalanean aizko handiarekin ari direnak, Aitzol eta Donatok, bere lagunari Mugertza eta Arrospideri ala berean. Hortxe moztu du lehen da bizikoa. Angel, hori deketa. Hortxe moztu du Angel Arrospidek ere bere lehena. Bigarrengo enborrean. Normalean aizkolaria gotxe aurre harrapatzen saiatzen dira. Proba bera kontrolpean emateko, baina ez da beti ala izate, besteatuta mainoski. Eta gaur hemen hortantxe saiatuko dirala pentsatzen den. Hortxe buelta hartu dute. Bai batak eta bai besteak. Hama botellak, bigarrengo enborrian. Zortzi moztu behar, azen olago lana. Eta hortxe moztu du. Motrikoarrak. Eta Bizkaitarra hortxe hasi da, hirugarrengoa. Eta hortxe da, Angel Arrospidek ere maizutasun handiarekin elegante korte emanez amaitu du honek ere, bigarrena. Hortxe historian geratuko diren kirolariak gaur hemen ordizian. Azoka eguna bikaina gaur, Oizetikan
azoka bikaina hori, hainbat eta hainbat gauz ikusi, erosi inditekena, arratsaldean hortzi izan dira pilotariak ere, orain hemen herrikirolak, azten olako izenak, herrikirol munduan, eta ari dira, lanean, lanak aurreratzen, gaurko saio honetan. Hortxe amaitu du hirugarrena ere, laugarrengoan Aitzola Atutxa. Hortxe amaitu du Angelek ere, hirugarren hori. Leia da hemen, Leia. Hemen berriketan hasi hortik egon gara. Veteranoak ez eta bai. Baina hori irabazteko hola esebiar dute, bi txapeldun. Binekako txapeldunak. Horrezko izkonan. Lehen urtean ere bai. Eta gaur ere lana egin beharko dute. Larretxe eta arrozideri irabazteko, kontu horietan. Hortxartu dute buelta Atutxarre laugarren horretan. Eta baita ere, Donato Larretxa. Berez, Arantzakoa naiz eta aspaldian beran bizideen aizkolaria. Angel Arrozide ere, Leaburutarra, baina Zumarraldean bizidena, hau ere. Hortxe postute, lan erdia gazteak. Lau, zortzi postu behar, laugarren amaitu dute. Zortzi minututa. Lan erdiak zortzi minutu. Horaintxe, Angel Arrozidek ere. Lan erdiak. Eta, haber ba, egurretan ezberdintasuna dagoen, ez? Ikusiko dugu. Animo! Hori deketa! Hortxe ikusten da ze prestaketa bihar duen kirolari hauek, fizikoki. Aparte, teknika, ofizioa, iragarria bihar du. Ez da urtebeten da bitan ikasten, lan hau ondo egitea. Beti zer ikasi egoten da. Erremintak ere prestatu egin behar, aizkorak beste mundua da. Dirutzat gastatzen dute erremintak prestatzen, Australiatik ekartzen dituzte aizkorak. Gehiena bintzak. Eta hortxe, hazen olako maila ematen ari diren. Bosgarrengo enborrien ari dira.
Berba, veteranoak edo gazteak. Gazteak edo veteranoak. Tankere eman aldiluzue. Zenek irabaziko duen. Hantxe da, launa.